Ados, baina maite duen, zerekin bat egitera. Ze txalona! Apa, bila ona, txalona batzuei! Zoratu! Euskal Herria zoratuta daukagu. Josu Iban, zeuentzat parte bat bebai. Honek txaluek entzun da, indartzen da. Norbera bebai. Bale, 9. saioa gure mutilentzat. 1.922 euro. Zemuz? Ondo? Ondo? Indarrekin, pare bat programa eta rekorrak hausten, 9. saio asko da, Ongi etorri, sorte hon. Aritze da, Joseba, 5. gurean, ari gara pixkanak elkarri ezagutzen. Zetatu batzuk, zuen Wikipediak eta arakatzen aritu naiz. Zerain Wikipedia haukazue, noski, hemendik pasatzaretenetik. Aritz, egin omen zenuen urtebete Montrealen. Bai? Eta? Urte batzu pasari. Galduta ez? Erasmus, Bueno, galduta, baina propio galduta, ez da? Hori da. Eta gero 6 hilabete La Platan. Ere bai, 2. joan. Ze ona. Bi Erasmus, hori egin daiteke, antza? Zuk egin zen honetan. Programa diferenti, tio. Han ikasitako guztia aplikatzen ari gara miluzen. Intentaten. Aplikazio hona izaten ari da. 523 euro irabazi daitugu. Joseba bestalde, zure Wikipedian ere aritu naiz, eskalatzailea. Bai, hortxe. 6B plus A, nola izaten da hori? Hori gatxe. Zuk eskalatutak iten, Nik hori da. Zaitlaso mailak era. Pintxe Eta gero tarteka DJ lanak ere bai. Ba, zeo, Eh? Zeo, bai. Izen artistikorik edo? DJ Yusef. DJ Yusef! Etxo! DJ Yusef, zuekin! Bueno, gaur ere eskalatu eta besti batzu jarrita. Ekainak 3 uste dela, Kaminazpin. Han, Bai, ondaroko auzo bat. pintxadi! Bai. Zora garri. Ondo. Baukagu plana ya. Invitata zase. Eskerrik asko. Zuek ere bai gaur miluzera, Animo. Ondo, gure lehiakide berriak usue eta Maialen zen moduz. Ondo. Usue, non dizatoz? Ni Gasteiztik. Maialen? Ataun. Eta zer zarie, klasekide. Bai. Klasekide lagun. Bai, lagunek. Zer ikasten, usue? Itxulpen gintza. Eta ze moduz do? Ondo. Bai. Politxe, ez da? Bai. Orain hasita, karrerak, gauza asko egiteko bestak beste Erasmusera joateko gogoz. Nora? Ingalaterrara. Ze ondo. Egon zinen zu, Irlandan, Maialen, eta estatu batuetan? Bai. Bueno, errepikatzeko moduko esperientzia, seguru? Bai, hombre. Ondo, ze intentzioarekin gatoz, miluzera? Ondo pasatzea. Eta irabazte. Ze ondo. Ondo pasatzera eta irabaztera. Ongi etorri neskak! Gulakoa. Zora garri lehiakidea express beraz. Bila ona prest? Miluzea aztera doa! Eta zeko gironetan puntuak pilatzen hasiko gara, erantzun eman da. Etortxe gaurko erantzunak borobila, obalatua, triangelua, erronboa, karratua eta lauki zuzena. Erantzunak horiek izango dira, eta galderak erantzuteko prest. Josu, hasiko gara, guazen denpora. Ikasle maiteak eseri lurrean, korroan eta osa dezagun. Borobila. Bostetan Tolosan, betiko plazan. Borobila. Triangeluan. Begira gorotza hau, wombat batek egin du ziur. Obalatua. Karratua. Zein xelebreak diren australiarrak, haien futbol zelaia ez omen da lauki zuzena. Karratua. Obalatua. Aktore gazteiztar ezagun baten izena dago bertan harrapatuta. Triangelua. Karratua. Pitagorasek azaldu dit, bi katetok eta hipotenusak osatzen dutela. Triangelua. Obama eta Obabaren familiakoa da. Obalatua. Oraintxe sartu dira sumoko borrokalariak bertara. Borobila. Bai! Sartua, Azkena ere sartua. Hauon batak egiten du... Gorotza karratua orduan, Ez daki zer da. Josu, beti gorozkiak eta zure bueltan, Bai. Bideo edik ez bada bestetik. Zondo, kakazarra, 40 puntu zuetzat. Neu bestali zer bat? Uon bata animali bat. Bai, horrela da, dauzka hankak eta ahoa eta animali bat. Eta begiak. Eta nola deskribatu uon bat. Begiak eta. Guazen, Aritz, Joseba, erantzun eman da. Denpora. Egon zara inoiz Amerikako Estatu Batuetako presidentearen bulegoan? Bulego? Karratua. Obalatua. Michael Phelpsek ondo daki zein forma duen igerileku olimpikoak? Lauki zuzena. Renault markako auto batean sartu eta volantean ikusiko duzu. Erronboa. Egiak forma hau duela erakutsi digute unibertsitatean. Borobila. Unibertsolarien artean bazen desberdina zenbat gogoratzen? Karratua. Musika eskoletan beti ematen zidaten hau klink egiteko. Triangelu. Bazkaltzera, sopa jateko hartuko jara,
Borobila. Obalatua. Rubik kuboa elitzateke Karratua. Horrelako gabe. Ontzat, Bai, Karratu ere sartu egin da, sartu egin duzu. Lekua egin diogu. Galixo dau. Egia esan, bai. 6rekin, 60 puntu, sondo. A ver, John Gong, lasai, Bai, bera ere, ez du, larri. Dinot, zukitzia maitzen diri galderak be bai, Erantzun eman da, Uxu eta Maialen. Ondo? Uxu urduritasunan eskalan zemat? Momentu honetan. Zazpi. Zazpi, Batetik Maialen? zazpira zazpi, ez da? Nik uste tala muz. Zazpi bat dola. Zazpi baten gauz, ia lehenengo proba eta gero jaisten doan. Hau baneskak, sorte hon. Uxu denpora. Pizza etxera horrelako kaxa batean ekartzen didate. Karratua. Barruko pizzak beste forma bat du ordea. Borobila. Eta pizza hori puskatan eginez gero, bakoitza da, Triangeloa. egunero begiratzen diozue beraz, jakingo duzu ez zein forma duen sakelako telefonoak. Laukizuzena. Kontu zane, poliki, jarri eskiak horrela frenatzeko. Triangeloan. Erreparatu ondo, sei kontzeptuei eta esan zein den luzeena. Laukizuzena. Bermeoko plazako kioskoan sartu, gora begiratu eta aurkituko duzu. Erronboa. Borobila, begiratu zerura, ilargi betea dago gaur. Borobila. Pilotazaleok frontoiko zenbakiak non daude sartuta. Oso fin, Zurpen gintzan zehar izintarete, testuak gero figura geometrikoetara itzultzen edo? Momentuz ez. Momentuz ez, iritsiko da hori ere, Igual etorrikoa. Zazpi, 70 puntu! Ondo. Josu Iban, atzetik momentuz, Josu, erakustalditxo bat? Bai, ezta? A ver. Oikoa dugun moduan, lau konzeptu, ea, denak asmatzea ditugun, denbora. Etxe bat, leku bat. Sartu jaten emoteko jantokia, jangela. Oso bero, Handiagoa. Bueno, Etxe bat. beraz? Sala, sukaldea. Jateko. Bai? Bai. Jatetxea, joe. Ai, Ia marrazki bat. Kandela bat. bai, zer da hori? Aria. Zer da, kandela? Eta? Hori? Sua. Zatia? Argisaria. Ez? Bai, ez da, aria bai, zer da? Kandela muturra, ez dakit aria. Ez kandela Bai. aria. Bai. Soka? Soka, bai, bueno. Bai, esnea, kafea, tea, Venga, bero. cerealak, Ez. kakaua, Ez, zer da hori? laino bat, zer da? Esan zulen, Iban. Kafeak, Eta? kafesnea. Zer da hori? Kafelea. Aleak. Justu kafearen aleak behar nituen. Bai, metxa, soka, alarrizaria hori Bai. guztia ipatu dugu. Lastima, futboleko defentsare bat zegoen hor. Aukera polita da baldu Josuk imintzio batzuk eta egiteko. Bai. Aukera polita gu galdu dugu, ez da ikusteko. Bi berrogei hau pasuek! Hostia. Aritz eta DJ Josef. DJ-a maian geratuko da. musika jartzailea esango du. Jartzailea. Bueno, Aritz jarrizuko orain imintzioak eta marrazkiak. Eta ia DJ-ak kontzeptu guztiak asmatzen dituen. Momentuz, ondo gabiltzata. Denbora. Zeu, kamiseti, pintxa. Bai, erropak ezei, eskegi. Bai, beraz. Eskegiteko tokia. Bai, eskegilekua. Eskegilekua. Bai, Vale. txero bat, esekilekua. Marrazki bat orain. Zilborra, berenjeni, Ondo. abioi. Aitzurra. Zer da hori? Zera, Gusten da, brotxi. Bai. Brotxi, oso ondo. Brotxa. Hoxe. Bigarren marrazkia. Katillo bat. Zera hori, atun lati. Ez. Jan, irentxi. Pizza. Azeituni. Ez da piztaik. Begira, zer da hori? Ai, zer da Jateko hori? zer bai, zer da? Jateko zeo zer. Vale. Zer da hori?
Bardinera, venga, dale. Vale, bai, palomitak, ez, zumu, jateko zer da. Aldatu bestela Aritz. Zeu, kollarra, zea, argina nona, hori. Lepo zapia, pañuelo bat. Lepoko zapia. Pastak. Marrazkia, pastak. Pasta, jo, margotu du betiko pote urdina, ez da? Josteko trastekin eta betetzen dena. Eta gero beti sobraten dana. Mermeladi! Bi berrogei hau pasuek! Galleta Dani Arrak. Ezinbestekoak, eskarriko etxe guztietan. Zue Maialen, zuk ere asko gango... Maialen ja badoa! Oso go! Lasai, Maialen. Hori da espiritua, Erabakimena, bai. Sendo. Zue bezalean, beste, Ia, demora. Etxea, karratua, loiteko, logela, ohea. Irakurtzen liburua. Kartak. Karta jolasa. Oso go! Ia margotzen. Podiuma, irabaslea. Ardoa. Ez? Ondo da Botilla, ez. Gaztelua, are gaztelua. Bai! Eta denbora dago, azkenerako. Ondo, Maialen, venga, guazen, denpori hau. Zer da hori, Uxu, Afrika. Kontuz zimitzioekin Maialen, zu marraztu. Zuk marraztu. Baina marraztu. Uxu, zer da hori? Argazki bat. Argazkiat objetiboa, argia. Mundua, Europa goten zauen, Espainia eta Afrika, baina Ego Amerika, Brasilera joan behar genuen. Amerika zela irudikatu, bueno. Brasileko bandera ikusi dugu azkenatan. Ziu, beleza. Egin dute. Itzulpen gintzan, Portugesa ez dugu iten. begira, horrela pena dutena eta badakitzen ez dute. Noza. Esan? Noza. Noza. Zara bero bat. Zera me mata. Bai, pena gitxi, Pena bitxi. Noza, gitxi, irurekin, zarri. Opa, zuek. Hala. Noza. Orduan kanti hori da. Noza. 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 Oso ondo. Eta gero esaten du, aizei txupegu, horrek esan nahi du, beste gauza bat, beste gumatean, talduko dugu. Zer. Bai, tzintzin Vale, bizkat. ondo, hitz eskutua. No. Badue, Iban. Tzintzin egiteko gogoz, Maira. Eskutatutako hitzak asmatze helburu, hau pasuek, denpora. Edateko, Ura. kafearekin. Esnea. Oso ondo. Artistak, Aktorea. eraiki, Antzerkia. orokorra, Kultura. paso. Txertoa, Zer? txertoa. Gaixotasuna. Zerekin, Horratza. bestela, Xiringa. Oso ondo. taldea, Musika. etnia, Tribua. Oso ondo, saia, Erresa. galdu, Bilatu. bestea, Aurkitu. Hau. pasatu, Hau Igaro. pasuek, hau Iban. Oso ondo. Puntuen beharra, baitzuten, atzetik markagailu honeta, nola lortu gainera, bost kontzeptu zuzen, 100 puntu denera. Aritz eta Joseba, besterron beste egin eta erakustaldia eta, bazuez? Banu. Aritz? A ber. Ondo atera zen, azkanien aldaketa aurrekuen. Bai. Estrategia ona. Venga, zaro, batek bai, esan bestik asmatu hau pasuek, denpora. Paso. Positiboa, Negatiboa. bango, Vincent. ofizioa, Margolaria. Bikain. hurbil, Urrun. sinonimoa, Ruti. Bale.
Eskolako, Ametsa. buruzagia, Zuzendaria. Oso ondo. Nafarroan, Oinez. zonalde bat, Bi dira. gero, Orain. beste bat, Lehen. beste bat, Atzo. gero, Pena, Ondoren. oso ondo, Ondoren. Sakana, Nafarroan. Bai, sakana falta izan bai, zaigu. arriba falta. Bai, beste bat esan dugu. Zeran, Bai. lau sartu dira hemen ere, 80 puntu, bikote. Bai. Uxu eta Maialen, ariketa, nordue? Hartu lekue, uxu mesedez. Eta ia, bion arteko sinkronizazioa jarri beharko dugu jokoan, konzentratuta egingo dugu ariketa, sorte hon, guazten denpora. Paso. Paso. Erosi. Janaria, Gauza. oparia, Paso. Ataun. herria, Bizi. biztanlea, Sinonimo. auzokidea, Sinonimo. paso, Paso. Geiketa. kenketa, Erantzuna. emaitza, Paso. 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 Ai. Sherlock Holmes. Sherlock eta Holmes. Torri, uxue. Gabardina, lehenbizikoa, herritarra, Bai, hor trabatu gara. zoraino ere joan garata. Berdina, hasi gara desberdina esaten ezin zen. Ja. Horixe azkenean punturik ez, taula honetan. Eta markagailuak ganela ditugu triboren berben aurretik. Adi, 180 puntu bildu dituzte hori hornikan. Ondarroan beste 180 puntu, Gasteiz eta Unden 180. Erabaki barik, hemen, sailkapenak eta betiko moduan erabaki horrak triboren berbak izango dira. Itzultzaileantzat oso proba hona hau, bai berez. Adi, danok. Josu, zeu, erantzuten lehenengo taulan, denpora. Oskada, Guna. oskada, Ausikia, biluzi, amikusen. guna, Aritz, Oskada, Ausikia, biluzi, amikusen. astu, Aserretu, jauzi, esantza, hegoaldean. kirioa, Oskada, Ausikia. biluzi, amikusen. Astu. Aserretu, Jauzi. esantza, hegoaldean. Kirioa. Uxue, Oskada, Ausikia. biluzi, amikusen. Astu. Jauzi. Aserretu. Esantza, hegoaldean, gasolina. solina, bi falta itzaigun. Bai. Hirugarrena uxue, denbora azkanpo izan da, baina aurreko biak oso ondo, 20 puntu beraz. Bigarren tabla. Ariketa... Alegindu, ariketa kosatzen. Guazen aritz, denpora. Baldarra. kakoa, Baldarra. Azakirtena. Mozkorra, meñakan. Erluza. Uxue, Baldarra. Azakirtena. Mozkorra, meñakan. Kakoa. Paseatu. Lastu. Baldarra. Azakirtena, Mozkorra, meñakan. kakoa, Paseatu. egurastu, Lasterka, Zumaian. saltaka, Distira. erluza, Iztutu, larritu. laztu, Moteldu, nabarnizen. sortu. esan baitugu itzultzaileentzako proba proposa dela hau. Eta hala probatu duzu, 100 puntu, bikote! Hirugarren taula. Neskak zeuek abiatuta. Vale. Erabaki horra izan daitekena, berdinketa bat ere badukagu bi markagailuen artean, lehenengo bi markagailuen artean. Adi dano, kusue, guazen denpora. Zuzendu. Zentzatu. Alokairua luzaiden. Aferma. Ukitzea. Bestean bestetu. Zuzendu. Zentzatu, Alokairua luzaiden. aferma, Ukitzea. azka, Leizea.
Zioka. Litxarreria etxarri arranatzen. Potokeria. Hortz karraska. Kirria. Bikoiztu. Bestean bestetu. Apo Maialen! Zulpen gintza ikasi eta igual tribuaren berbetan... Doktore, tesia edo? Beste egun puntu! Markagailu bat! Ikusi berdinketarekin geratuko garalako 180 puntu, Josuko eta Ibanek, Aritzek eta Josebak 180 puntu, Fusio Maialen zailkatuta lasai 350 puntu gaz. Eta berdinketa, haze bi bikoteren artekoa. Gainera, Josu Iban, Aritz Joseba, zemat saio gurean, aurrez aurrera arituko zarete orain, desenpatera goaz, bakizue, txandaka, bikoteka galderak egin, biek zuzen erantzun aurrera, biek gutxe egin aurrera, batek zuzen erantzun besteak kale, zuzen erantzun duena aurrera doa. Ba, erantzuten hasiko gara. Desenpateko lehenengo galdera. Josu Iban zeuentzat. Bueno, gogorra izango da hoia lagun egin daudelako bi taldetako kideak. Hau pasuek, sorte hon. Josu Iban, zein da hidrogenoaren elementu kimikoa? H. H, zuzena da. Aritz eta Joseba, zein da iodoaren elementu kimikoa? I. I, zuzena da. Josu Iban, Estatu Batuetako zein alderdi politikotakoa izan zen Eisenhower. Demokrata. Ez da zuzena. Errepublikanoa. Aritz eta Joseba, Estatu Batuetako zein alderdi politikotakoa izan zen Richard Nixon. Errepublikanu. Errepublikanoa. Bai, zuzena da, aurrera, zuzi, Txalo bero bat! Desenpate unkigarria oso. Txalo bero bat Josu eta Ibani bezez, azteko eta behin. Bederatzi saio gurean. Nagusitasun handiz, gainera, zemat sokatiretan aurrera egin, emaitza, 1.422 euro irabazi dituzue, ja sokatiretan pilatutakoarekin soilik, zakurik ez dugu eramango, baina konforme joango zarete etxera edo. Bai, oso pozik. Eta bueno, eskerrak nahi ditugu eman bai lehiakidei, bai zuei, bai kamaratzen egon zaten langile guzti oso guztu egon gehalako eta oso eroso. Eta gintzen daben horrei esan bai, bueno, euskeraz, euskeratik eta euskaradun ontzat, eta euskaradun izan nahi dabenentzat sortutako lako proiektu bateri, segida emoteko, babesteko, eta audientzizetatik aratau, eusela telebista publikoa. Sekulako. Telebista publikoak bete bierreko funtzio batzuk, eta honek betetan deuz bikaintasunez. Eta astu gadere bai, eskuminak etxekoi, lagunai, lankidei, eta ikasle danai. Josu eta Iban, laboazete ikastolan, aurrezkue ja prest dako zui, eta gauze bat, hau entzun eta gero, zita bat, batak edo bestik neugaz. Hala, eskerrik asko! Plazerru bat izan da, eurek lehiak idegoti hemen bebai, eta aurrengor arte. Oso onak, biak ere. Ondarrutarra kontentu. Bilbora ingo dugu salto batean dena den, ez superheroi berri bat da, irian. Superheroi misteriotsu bat, euskerazko akatsak zuzentzen dituena. Anonimoa, gainera, eta adibide pare bat ere ekarri dugu, esaterako kartel batean debekatuta idazita zegoen, berak debekatua idazi du rotula horrez, egia da kasu honetan, esango diogu superheroiari debekatuta ondo dagoela. Orduan, zuzentzen hasi aurretik igual, buelta txiki bat eman, baina bestalde, zuk hemen zaude esaldiaren azpian garezur bat, kalabera bat margotu du. Ezakigun orden, super zuzentzaile anonimo hau, baina Bilbon gauerdian eta argi, badabil norbait. Batetik, badabil jendea akatsak egiten, eta atzetik jendea zuzentzen ere bai. Jon Elizaldek bihaldutako argazki eskerrik asko, Jon? Ez dau txarto, Zeresgarria. Ez dau txarto. Zerotik, azteko prest gure bi taldeak, bigarren fasera sailkatuta, Aritz eta Joseba, ondo, veterano, honek esan nahi duia eredut emon bizuela. Bueno. Edo ez, ez ikusi. Ial badu. Usio eta Maialen ze ondo, zera kustaldi, tribuaren berdak lasai. Ondo, neskak? Bai. Hau pasuek. Bilagonatarrak? Onde beti ondo. Ajo txalo ordua. Bilagonatarrek buruan daukate gauza bat eta bakarra, eta da, Salou. Euskal Kolonia, hau ere, noski, ara joatekoak dira.
Salautik, gatozen miluzera mesedez. Bai, danak, azken aldian? Beti. Danak topatuko zari, bertan? Salauen, bai, dena joaten dira gara liburutei badagoan. Uste dut ikastela dena. Aritz, lehenbiziko definizioa zuretzat. Guazen demora. Bai. Zerbait zaintzeko edo egiaztatzeko azterketa? Azterketa? Bai, azterketa edo? Jagaz zer da, azterketa Kontrola. edo? Kontrola. Hau gertatuta, azten da dena. Zuri ere gertatu dituzun, Joseba? Hasiera. Historia. Baina nola azten da? Jesusetik. Eta bere jaiotzatik. Ostras. Jaiotza. Dena goraipatzeko eta aurrerantz bultzatzeko joera. Positiboa. Bai. Elkarrekin bizitzeak ezartzen dituen arauekiko begirunea. Bizilegea. Oso antzekoa. Bizitzea. Ez. Gizalegea. Hori bai. Atzo dagoeneko horixe da. Iragana. Bikain. Bilboko auzoa. Artxa... Izbukatuta. Uribarri. Zema jai, Uribarri. Zeman jai. Zema jai, Uribarri. Eta DJ Josef, ibili da bertan? Ondio ganez. Ondinokaz. Gu bizitzen sasoi baten. Uribarrin, Bai, udaletxe albuen, ze ondo. Bai. Atzien. Antxe aldapa eta Bai. zonalde hori, ezta? Lau, berrogai hau bazuek! Maialen, ataunen, ze auzotan bizitzarazu? San Martín. San Martinen. Bai. Hau da... Kapitala. Kapitala. Bai. Uxu ez du gazte izen? Lakuan. Lakuan. Jende ona, Eta edo norretortzen ona, Bikain! Definizioak, itzultzailentzat oso aproposak hau ere. Baitare. Guazen, demora, Uxuen! Inoiz galdu behar eztena. Ez galdu sekula hau, Uxue? Hau ez galdu, Probatu? Eta ez galdu? Zer? Ezakit. Pasioa! Desberdintasun txikia, zehaztasunerako gakoa. Nabardura. Bai, nola? Nabardura. Ñabardura, hori bai. Euskara ez den hizkuntza. Erdera. Nola? Erdera. Erdara. Mendiaren altzoa. Magala. Ondo, belarrian jartzen den gailu txikia. Bai, Uxue, belarrian? Ez da sonotonea. Ja, belarritakoa ez, Ez? pinganilloa ez. Euska, baina zer hartzen duzua? Aurikularra? Bai. Jokatzeko takoak eskuetan jartzen dituen kirolariak? Pilotaria. Bai! Ba beste lau, da beste berrogei puntu hau bazuek. Eroklikikoak. Aritz eta Joseba? Bai? Aritz gero eta gehiago. Gustatatzuz, eroklikikoek. Bai, nahi dut. Emon. Garri. Venga, lehenengoa. Guazen, denpora. Nire izena? Vale, Doioda. Doion, A ber, azokan. bestera batera. Oi. Nire izena, bestera batera. Bai. Adoia... A ber, izen bat. Adio da. Ez? Odio. Izen bat. Iritsi gara dona. Ando, on, i, eta da. Vale. Andoni da. Haze kolpea, Lehenbizikoan. Bigarrena hau asmatzeko da, denpora. Non pasako duzu uda? Vale, adreilu... Zer ikusten da? Normandian. Osondo. Vale. Bi horma. Eta behar genuena handia. Horma handia. Irakurten hasi eta Normandian. Oso ondo. Nik ondio gan ez topia, Hormak? Normandia. Bai. Hormak, vale, txikia hormari. eta handia, vale. Bai. Nik ez dut ulertu, nola ez dugun asmatu Andoni da, eta hau bai. Ez da sekula jakiten, baina oso ondo. Ondo, hirugarrena denpora. Gaur animatua etorri da. Po, L, erdixan, bi, erdixan... Winnie pu. Vale, pu baderantzunen Bai, zati. pu. Aurretu da. Irakurri. Elebin, kokoa. Elebin. Amaieran, venga, esaten zabiltzea. Elebinkoa. Publikoa. Ai, vale. Pu, bli, ele bat daukagulako biren barruan, publiko erdiako, eta publikoa. Egia da, animatuta etorri da.
Ernio Bea Institutu da Bilagonatik. Eta 90 puntu zuentzat, bikote. Ez, 60. 60. Ni ere animatu egin naiz. Andoni barik. Andoni da ez azartu. 60 puntu. Bueno, neskak, obazio hori nahi izatera eroglifikoak asmatu be bai. Aprobetxatuko dugu publiko bikaina daukagula. Usue Maialen zen moduz eroglifikoetan? Pixkat patxal. Putz, Bai. putz. Ia, ikus dezagun, badator lehenengoa, denpora. Etxean sartu da, ze ikusten da? Urrea. Vale. Aurretik, no. Ale, urrean non, venga. Urreain. Non, Urreain. beste batera? In, urrea, inurrea. Inorrea. Aldatu igaitxik, inurria. Inurria, bale. Urrea, urrea, egin aukeraz berdin. Probatu. Bale. Venga, bigarren eroglifikoa, denpora. Guztiz, lehortuta dago. Binatu egiteru aurten, Ez da urten? urtea, Bale, baderantzunaren zati. truz inglesez, kike, Bale, kikek zelan, dinori. egia, Bale, hasi irakurtzen. urtegia, Eta bai, urtegi baderantzunaren zati, urte, 2008 dugu. Egia, esaten dio, kikek euskaraz hitz egiten du. Bai, zakit badakizuen. Akenduta urtegi eta ura falta. Eranzteko, baina bueno, hurbiltzen, neskak. Bai, itzulpen Hirugarrena, bai, denpora. Ederki pasatu genuen, Beak. a ber, beka, ka zelan dago. As. Bale, bekas, ez, irakurri? bekas, Ez, irakurri. Bax. Bai, baska, Dian. bortxe behizkia genuen, azka eginda, askotan erabiltzen dugun formula, baska eta arian, baskarian. Lastima! Zamarko dugu igual, unibertsitateko irakasei eta eroglifiko gintza ere txertatzeko programan. Baiz, irutik huts, punturik ez dugu banatu? Lastima! Baina lasai, hemen atorreta, mi luzeko esku. Sopolita, sintonia... Baina karete egin beharko diogu. Bai, Tomas, Programari bulegoko txitz. Tomas, bigotetik bigotera eskakizuna hemen, egin sintonia, mesedez. Hasiko gara, induzketa lanetan, Bai. zoragarri, bi esaldi ditugu, puntuak komodina jokoan. Bai, da talde biak adi, hemen erreboteat aratona Ja. ibiltzen delako. Aritz Joseba, lehenbizikoa zuentzat, esaldi oparoa, eta enuntziatua, nork eman behar dio jaiari hasiera. Oso ondo. Zuek, akaso? DJ-ak. Nork eman behar dio jaiari hasiera? DJ-ak, bona ikusiko dugu, ezen, pizkanaka lanean estera. Bargiztuko dira, bi ikurri beriar. Aritz Joseba, zein hamarkadatan asmatu zuen Erno Rubikek kuboaren jokoa 70, 80, 70. zuzen. Lehenengo izkiak askatu eta B letra izango da. Bagoz aurrera. Beste bi, Nola du izena japonieraz, une oro ezkerreko hankagora eta bera mugitzen duen katu formako eskulturak manekineko edo kounoneko. Manekineko. Manekineko. Bai. G. Beste, hiru Beste ikur. hiru. Ira. Nola du izena Gartxoten bakarkako bigarren diskoak harin nira edo harin. Harin nira. Bai. Gartxot. M. Letra. Esaldi askatzeko behar ditugun M guztiak. Nork eman behar dio jaiari hasiera. Hori enuntziatua. Laugarren erronda, nola deitzen zaio ura etengabe edateko adikzioari potomania edo akuarexia. Otomania. Bai? Bertsolari batzu ere gertatzen zaie? I. Bokala. Argigarria I hori, Ikusi gu zerbait, bikote, Aritz Joseba? Zehose ikusi dugu bai. Zerbait ikusi duzu, baina aurrera ingo dugu oraindik. Ni barai. Bai? Ez. Kontuz, hauxe, laugarren erronda. Askatu nahi duzu, Joseba? Ez, segin gu, miskat. Ja, gero. Zuek ikusi, puntua pilatzen jarraitu edo,
komoina irauzeko aukera dago. Bai. Zer? Resolvi ongo. Askatu egingo duzue. Askatu egingo. Ozen eta argi mesedez. Bai, kanta. Mari, Mari, Mari jaia dator, Ruger, Ruger, Bilboko uretan. Kantatuta gainera, zuzena da? Sekulakoa! Bai, hori Uxu eta Maialeni induzketan parte hartzeko aukerarik ere bat ere eman gabe. Parkatu. Oso ondo. Ondo? Laugarren errondan, orain arteko induzketarik goiztiarrena, zalantzari gabe, komoina. Zuentzako, Uxu Maialen lasai, zuentzako ere badaukaguta biharren esku bat, hauxe zuen esaldiaren itxura, eta enuntziatua, ez ahaztu egunkaria ekartzea. Ez ahaztu egunkaria ekartzea. Oazen ba. Uxu Maialen, dolmen, bretoieraz arrizko maia da. Eta nola da, harria bretoieraz, dol edo men. Dol. Ez, men da. Aritz Joseba errebotea zuentzat, non dago triku harria? Aralar, aiako harriak. Aralarren. Zuzen. Ene, izki askatu dugu. Oazen aurrera ba. Bakarra, biztu da. Nagusiki, zer osagai zuen Nagasakira jaurtitako bomba atomikoak, uranioa edo plutonioa? Uranioa. Ez? Errebotea, Uxu Maialen. Noiz gertatu zen Hiroshima eta Nagasakiko bombardaketa, 1945 edo 42? 45. Ai. Ge. Beste ikur batzuk? Beste hiru. Gorputzeko zein tokitan daukagu astragalo ezurra eskuan, oinean? Oinean. Bai. Zetak, agertu dira, neskak. Ez ahaztu egunkaria ekartzea dio enuntziatuak. Esango dugu, lehenbiziko esaldia festagirokoa zen moduan, hau ere alakoxea dela. Ez ahaztu egunkaria ekartzea. Aurrera ingo dugu, Bikote? Bai. Beste hiru. Zein aldizkari da zaharragoa, Erein edo Maiatz? Erein. Bai. Bokala. Argigarria, akaso? Uxue Maialen, askatu nahi duzu, Ez. Lanean jarraituko dugu ba. Beste hiru. Non egiten da hileroko 3. igandean Arkakuso azoka, Aetzen edo Lekornen? Lekorne. Za zuzena, Aritz eta Joseba, non egiten da ikusi-mikusi aurre eta gazte literatura azoka, Senperen edo Saran? Saran. Bai. R. Letra agertu da. Aurrekoa garaiz asmatu duzu, 5. errondan, lan erdiak eginda gaude oraintxe. Zer irakurri alda, Bai, ez azu egunkaria ekartzea. Aurrekoa segituan askatu duzu, askatu nahi duzu hau? Ez hau, ez. Noiz, hasiko da urten EHZ festivala ekainako 30 uztailak 3. Kainako 30. Bikain. Eta zuentzat, O, bokala. Ez azu egunkaria ekartzea. Berbaren bat irakurtzen da. Esan dugu, lehenbizikoan Marijaia agertu den moduan, festagiroarekin ere lotura duela honek. Aritz Joseba, askatu nahi duzu, Handi ganez. Urrengo erronda beraz. Bakarra. Norena da, argin andaluza, bertso ezaguna, txirrita edo lazkao txiki? Rollo humori, laskao txiki. Ez, txirrita. Uxue Maialen, errebotea. Nork idatzi eta kantatu zuen aur andaluz bati zehazka kanta. Xavier Lete, Antxon Valverde. Xavier Lete. Xavier, bai. D. Askatu egin nahi duzu ez da? Ikusi zaizu aurpegian. Ozen eta argi, mesedez. Zuzendu gure oinak entzierro hontan otoi. Zuzena da? Bai, horixe! Oso ondo! Ez aztu egunkaria ekartzea, bakizu ala abesten dela, eta entzierrorik ez orain.
Sokatira baizik, Aritz Joseba, 160 puntuta komodina. Usue Maialen, 80 puntu, baina komodina ere, bai. Puntu gitxi. Bai. Eta hauek izango dira jokoan jarriko ditugunak, eutxi zeuenari eta lapurtu bestienak, Sokatirara goaz. Usue Maialen, zeuekin hasiko gara, lehenengo erantzun hartuko dugu kontuan, Vale. dala adostu eta bestela lehenengo erantzunarekin goaz. Goazan eskak, denpora. Santurtziko zein musika taldek eskaini zion kantu bat urtaini. Gatibu. Zaramak, esaera zarrak dio, zutan jarriz probatzen da, zer? Salda. Eltzea, zein ama Virginia da Kataluniako zaindaria? Komodina. Montserrat. Banekien, dio Maialenek. Baina egia da, denborak ere aurrera egiten duela, eta horrekin puntua galtzen ari gara. Aritz Joseba, zuen txanda orain, eutxi, zuenei. Goazen denpora, nola du izena New Yorkeko burtsa dagoen kaleak? Wall Street. Bai. Usue Maialen denpora. Zer bihurtzen da garia, aleak kendu eta lehortzean? Irina. Lastoa, zein herritan dago Ermuko Andre Mariaren santutegia? Ermuan. Laudion, zenbat metro karratu dira hektarea bat? 1000. 10.000. Zein diseinatzailerenak dira Bilboko metrosarea eta sarrerak? Norman Foster, ezurrak kenduta zein dira gure gorputzeko atalik gogorrenak? Tendoiak. Hortzak, zein taldeko bateria jotzaile izan zen Luis Javier Saiz Txampi? La Polla Records. Ertzainak, telefono gorriak zein herrialderekin komunikatzen zuen Sobietar Batasuna? Alemania. Amerikako estatu batuak. Non egin zion oska borrokaldi batean Mike Tysonek Evander Holyfield Belarrian. boxeolariari? Belarrian. Ahí. Hau da, hau! Bai, komodina lehen agortu dugu, orain aukera hori ezkenuen eta... Bai. Tira, erantzun oker asko, segidan, Aritz Joseba, etzen ituzen puntuak ere lortu dituzue orain, aurre hartuta nabarmen, beraz. Guazen? Guazen mutilek denpora. Europa iparraldeko zein estaturi esaten zaio 1000 aintziren herrialdea. Finlandia. Bai, oso ondo. Usu eta Maialen denpora. Nola du izena Tolosako frontoiak? Zubieta. Beotibar, zenbat alde ditu stop seinalearen poligonoak? 8. Bai. Aritz, Joseba denpora. Norekin egiten du Ines Osinagak katuen kontuak ikuskizuna? Sarrirekin. Oso ondo, Joseba Sarrimandiarekin. Usue Maialen denpora. Eugenia Emperatriza maiz igo zen mendi honetara. Nora? Mont Blanc. Larrunera. Zein musika taldek abesten zuen askatasun egarriz? Kentzazpi. Linton Taunek, zein izki da Eusko Labelen adierazpen grafikoa? K izkia. Aidanez, zenbat garrenean hiltzen da Angel Lertxundiren liburuko protagonista? 3. 16 garrenean Aidanez. Zer dira txinalak? Zapatak! Bai, gertatu izan da, gertatzen da, Sokatira gogorra zuentzat gaurkoa, Aritz eta Joseba pozik ez da? Bai. 250 puntu zuentzat, eta beste aldean alerik ez. Tira. Alere etorrizte moduz, lehenengo eguna, neskak? Ondo. Ondo, ja leku hartuta, ja proba guztietan jakindan on gauzen, entrenamiento apur bat hori Sokatirarako. Bai. Bihar indartxo etortzeko. Bai. Hau neskak, Oikote! Beste behin, ondarru, oikatuko dugu, finalean zarete, bueno, desempatean ere izan zarete, bi desempate pasaitu zuen. Bai, ez du. Horrendik ere bizirik, gaur, nagusitasun erabatekoz, Sokatiran, 250 puntu lortu dituzue, 783 euro, zuenak dira. Ondo. Zakit Siziliara zuzenean joan, fatxada osorik berritu, badago zerbait. Eta badago zerbait, zakuan ere, gaur, erne, jokoan ditugu, 6.071 euro. Oso ondo! 6.000 euro! Ederto, zinemako aktoreen jarraitzaile? Holan baten bat zeuen gustuko edana? Aktoreak. Bai. Esan bat? Colin Farrell asko gustatzen. Abitu. Aktore izateaz gain, badakizu beste zer egiten duen? Bere herriko alkatea dan, musika talde bat daukan, esate baterako. Edo kirolaria. Aktoreak badirelako saltxaskotan ibiltzen direnak.
Adia denok etxien, gaurko eremuak hauek izango direlako. Politika, musika eta kirola. Ondoren azalduko diren aktoreak zertan gehiago nabarmendu diren. Asmatu beharko duzue. Politikari moduan ibili diren, musika egin duten, edo kirolari moduan ere aritutakoak diren. Sorte hon, Aritz, Joseba egin dezagun jolas. 1 segundo, denpora. Jackie Chan. Bai, kirola. Bud Spencer. Kirola, bai, igual. Kirola. Juliette Lewis. Hauren eska bat, zera baina ez da, musika epsiki. Errol Flynn. Bai, hau zan, zera ez, pirati. Kirola, aeropolitika... Zuk ez dakizuz? Ni idea. Deporiak hau. Kirola, aeropolitika... Kirola. Gina Lollobrigida. Hau, ez da. Siciliku, bera igual, baina ez da... Kirola... Kirola, musika, venga, musika. Musika. Bai. Gina Davis. Politika, dale, gaur. Jared Leto. Certificons to Mars, zer usteot. Bai. 6.061 euro. 27 segundo. Aldaketak egiteko aukera. Hori italiani ondala bitxil zen usteot. Bai. Baina ze iban. Musiki, politiki... Gina Davis de hau. Akantila honbera jauzi zena. Zautak isuz da, nani? Telma. Telma, bai. Ba, ez que ez da. Pues ya está. Olantxelako. Lantxelako. Bai. 5 segundo. Bai, Joseba. Txango bazen pelikulak. Oso ondo hasi gara, kokatzen, bakoitza bere lekuan. Aktore ezaguna Errol Flynn, aspaldikoa. Gure amuma supersale esan, Itxasontzietan mastiletatik gora eta bera. Kirolaria be bai? Hori da, aventura film ugaritan ikusi izan dugu bera, baina Amsterdameko Olinpiar Jokoetan ere parte hartu zuen 1928an boxeoan. Errol Flynn. Beste aktore kirolari bat? Bud Spencer izan dela, esan dugu. Zuzena da? Zaplazekoak, banatzen zituen honek, ugari, baita igeri lekuetan ere. Igerilari txapelduna izan zen bi Olinpiar Jokoetan parte hartu zuena. Juliette Lewis. Jartzen diozu aurpegia? Bai, Emakume zoragarriani? bai, bai, bai. Musikarekin lotura, zuzena da? Haupa. Frontwomana baita bera. Behiraz eta aldetan, Hain zuzen Juliet and the Licks izeneko punk taldean azken arrok jaialdian izan da. Nik Bilbon kafeantzokian ikusi nuen. Begira. Bai, halan rodillera batzuk erortzen zan. Zoragarria. Jared Leto. Zan dut talde baina ez da hori izan, Zein esan duzu? 30 Seconds to Mars. Musikaria, Hori fijo. hori fijo. Bai, Bai, igual ez. ikus dezagun? Bai, trukakia. 30 Seconds to Mars taldean, zuzen, bai, musikari sortzaile, aktor ere bai, noski. A ver, Gina Lollobrigida, musika... Gina Lollobrigida, A ver, kirola... aktore italiarra. Gina Davis, aktore estatuatuarra. Jackie Chan, A ver, Gina Davis aipeatu eta bizkator alderdi demokratiko goizati eta ez dit. Eta Gina ipiniko politikan igual. erabiliko dugu, trukakia. Bai, Gina politikan ipini. Gina Lollobrigida, Bai. ba, politikan. Aritu izan dela, ere, jarriko dugu, Zesan, demokratiko. hau italiarra, Ondala gitxi izan, ez? bai? Politika zuzena da, aldaketa hona egin dugu. Entzun arretaz, Gina Lollobrigida Gandhi eredutzat hartuta eta 95 urte zituela Italiako senatura aurkeztu baitzen.
Eztabaidatu besterik egiten ez zuten politikariez, nazkatuta Komunisti izan, no? ez zuen jarlekurik lortu. Jackie Chan eta Gina Davis, bi pausora gaude. Jackie Chan, kirolarekin lotu dugu. Rauta trampa. Judoa gitxienez. Jackie Chan, kirola zuzena da? Musikarekin, operan eta ditutako. Bai! Eta Gina Davis bai, olimpiadetan eta arkuarekin eta dabilbera. Baina bikain, Oso ondo, oso argi, aritzen da Joseba gaur. Aurrera egin dugu, zazpiran da 93 euro dauzkagu. Hemen duzen bizirik oraindik bejon daizuela. Bueno, final ederra, denetarik egiten duen jendea fuma maite dugun, zuek horregon, Eskerrik asko! Agur!